ongi etorri beste bideo batera. Harritzen dugu peoi amaiarekin, kasu honetan, bi ariketa ikusiko ditugu. Bi amaiera artistiko batzuk. Hemen, zuriak berdin egin behar du. Ematen du irabazi behar duela, baina ezin du. Zekatik? Beltza erraz hartuko delako peoi zuriaren laukian, baina zuria nekez sartuko da peoi beltzaren laukian. Ikur dezakegu seketatzen da zuzenian A6 jokatzen baldin bada. Ba, honek galtzen du. Errege C6, laukian gaude, A7 jolasten baldin bada noski errege B7, baina errege E7, H5. Eta errege zuria ezin da sartu peoi beltzaren laukian. Beraz, hau erraz galduta da. Beste aukera da A6 eta gero, errege C6 eta gero, errege C8, errege B6, eta lehen bezala, errege D7, H5, eta errege zuria ezin da sartu laukian. Beraz, A6 ezin da jolastu. Errege E8 ere ezin da jolastu, barra berdinagatik. H5 eta beltzak jango du A peoia, zuriak ezin du jan H peoia. Beraz, hemen, gelditzaigu mugimendu bakarra, errege C8 da. Arrora ematen du. H peoitik urrunduz, baina gogoratu diagonalak eta zutabeak lauke berdina dakatela. Hau da, A8tik H batera 8 lauki daude, berdin H8tik H batera. Bueno, hemen beltzak bi saiakera ditu. H5 jokatzen badin bada zuzenean, orain A6, eta beltza ezin da A peoiaren laukian sartu, H4, A7, H3, A8 dama, eta hau, zuriak irabaziko. Beraz, H5 ezin da jolas. Jolastu egin behar da, erregea C6. Laukian sartzeko. Lehen geunden egoera berdinen gaude, errege B8. Eta orain, errege B6 da ezin da mugitu, errege B5 da mugitu ezakegu, lehen bezala H5ek ez du irabazten. Baina orain, arazo larriago da, A6 eta gero errege B6, A7 irabaziko. Beraz, errege B8 eta gero errege B5 jokatu egin behar da, eta orain dator magia pixka bat. Errege B7 jokatu egin behar. Eta bakarrik errege B7. Bere peoia lagunduz. Lehen bezala, H5ek ez du irabazten, A6, H4, A7, H2, A8 dama lehenago iristen delako. Beraz, errege B7 eta gero, errege A5, eta orain, errege zuria sartuko da peoi beltzaren laukian. Errege C6, H5, eta orain, laukian sartuko da errege zuria. Errege D5. Eta hau, berdinduta da. Hemen dakazue, bideo honetako bigarren amaiera artistikoa. Hemen ere, zuriak berdindu egin behar du. Eta gakoa da, aurrekoan bezala. Zuria nekez sartaiteke peoi beltzaren laukian, errege beltza oso erraz
sartuko da pioi zuriaren lokien. Bueno, bezala hori ikutezakegu F5-en aldaera. RG B5 eta RG beltza sartu da lokien. RG C6 ere irabazten du noski. RG B7 A5. RG C7, RG D5, RG D7, RG E5, RG E7 jokatzen baldin bada, noski jaten dugu RG C6 alau eta zuriak ez du inoz harrapatuko pioi hori. Beraz, hasierako posizioan RG B7 jokatu egin behar. Mugimendu bakarra betintzeko. A5, RG C7. Paradoxikoa ematen du, baina jokatu egin behar dugu gure peoia babestiu eta laukian sartu. Nolabait retiren amaiera artistikoaren bezala. Hemen A4 ez du irabazten, F5 eta aldi berean koratuko dute A3, F6, A2, F7, A1 dama, F8 dama, eta hau berdin duta dago. Eta RG C4 ere ez du irabazten, RG C6, A4 berdin, mugitzen baldin badu F5, eta RG C4, RG B5, eta noski berdin duta dago. Beraz, RG C7 eta gero bultzatu egin behar du beltzak zuria, eta borroka hau jarraitzen du RG D7, RG D5, RG E7, orain RG E4. Eta hemen dator berriro magia. Mugimendu bakarra berdintzeko RG E6. Lehen bezala lagundu egin behar dugu gure pioiari eta aldi berean laukian sartu RG F4 ez duelako irabazten RG D5 eta RG zuria pioi beltzaren laukian da. Eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera.